Glaukoma begiko gaixotasun bat da, non nerbio optikoa poliki-poliki kaltetzen joaten den, eta horrek ikuseremua periferian murriztu egiten du. Eta galtzen den guztia ez da posible berreskuratzea, beraz oso komenigarria da eta importantea da azkar diagnostikatzea. Glaukomak parte genetiko importantea du eta kausak hor bilatu beharko litzateke, izan ere aurrekari familiarrek garrantzi handia daukate glaukoman, baina badaude beste motatako glaukoma batzuk eta beste kausak eragindakoak, adibidez pigmentuarekin erlazionatutako glaukoma edo pseudoesfoliazioarekin, baina orokorrean eta ohikoena angelu irikiko glaukoma da eta hori genetikak garrantzi handia dauka. Mili motatako glaukoma desberdindu ditzazkegu. Alde batetik daukagu glaukoma akutua eta horrek bai ematen ditu sintomak, izan ere batean tentsio igoera handia dago eta horrek begiko mina, nauseak, begi gorria, besta-galera ematen ditu eta kasu horiek urgentzitara etortzen dira, baina badago beste motatako glaukoma bat eta hori da ohikoena, non ez ditun sintomarik ematen azkeneko faseak arte. Izan ere, leheno komentatutako murrizketa hori oso handia denean edo, orduan konturatzen dira pazienteak, baina hor oso berandu da diagnostikoa, izan ere ezin dugu ikuseremu hori errekuperatu. Eta horregatik importantea da errebisioak eta egitea glaukomari ahalik eta azkarren diagnostikatu ahal izateko. Glaukoma orokorrean oftalmologoek diagnostikatuko dugu errebisio batean, izan ere hor hartzen ditugu tentsioa eta batez ere egiten ditugu nerbio optikoaren itxura edo irudia hartzen dituzten argazkiak eta bestalde ikusten dugu ere kanpo bisualarekin nola funtzionatzen duen nerbio horrek eta froga guzti horiekin diagnostikatzen da glaukoma. Azkenen dauzkagun tratamendu guztien helburua da presio intraokularra edo begi barneko presioa jaistea. Eta esango genuke eskaloi ezberdina daudela, hasieran tantak jartzen ditugu tentsio hori jaisteko, baina baita ere egin dezakegu laserra eta azken pausu bezala orokorrean, ez kasu guztietan, baina orokorrean azkenekorako zirugia uzten dugu. Eta denen helburua esan da bezala da tentsioa jaistea, izan ere horrek demostratu du luzaroan gaixotasunaren progresioa moteltzen duela. Berrien inguruan, esan genezake talde farmakologiko berri bat atera dela tentsioa begi barneko presioa jaisteko eta leheno ezagunak ziren laserrak orain dispositibo berriak ere atera dira helburu berdinarekin beti begi barneko presioa jaisteko eta zirugia aldetik dispositibo berri batzuk daude ere non azkenen helburu hori betetzen duten. Eta bestalde ere esan genezake oraindik garatzen ari da, baina beste arlo guztietan bezala inteligentzia artifiziala baita glaukomarekin zerikusia duten bai edo eskriningerako edo baita diagnostikorako dauzkagun irudiekin edo baita genetikaren inguruan ere jakiteko zenek izan dezakeen arrisku gehiago glaukoma bat garatzeko. Baina azken hau oraindik pixkat gehiago landu behar dugu. Aurreko astean, Glaukomako Espainiako Elkartearen kongresua egin zen hemen Donostian, eta bai Aritz Urkolako Osi Arabako zerbitzu buruarekin batera, eta egia esan arrakasta handia izan zuen, bai partaide aldetik, bai jorratu ziren arlo guztiengatik izan ere, bai investigazioa, diagnostikoa, tratamendua, mediku batzerritarrak ere etorri ziren hitz egitera eta alde garrantzitsu bat ere jorratu zen, izan ere mahai batean
bai pazienteak, psikiatrak eta mediku familikoak elkartu ziren, eta etzen gaixotasunaz bakarrik hitz egin, baizik eta familian eta pazientean daukan inpaktuan ere hitz egin zen, eta oso garrantzitsua izan zen alde hori, eta orokorrean arrakasta handia izan zuen, eta hori arlo asko jorratu ziren, eta oso interesgarria izan zen.